Sartu gara, gaur hemen hiru lehendabiziko bikoteak zein diren jakiteko unean. Hoi bezalaxe, hirugarrenetik hasiko gara, hirugarrena, bigarrena eta aurrenekoaren berri emango dizuegu. Jaun Andreok, gaurko Euskal Herriko dantza txapelketaren hirugarren saria, 400 euroko diru saria eta oroigarria, Karmele Arruabarrena, segurako udal zinegotziaren eskutik jasako duten dantzariak, hauexe ditugu. Iker Sanz eta Lierni Kamio, Lezo eta Bilabonako dantzariak. Zatozte mesedez, bikote. Hementxe dira hauek ere, parrez eizaro. Elkar besarkatu ostean, hementxe holtza gainean, Iker Sanz eta Lierni Kamio. Pozik asko hauek ere, bai jauna. Hirugarren sari hori patrikaratuta. Hirugarrenetik bigarrenera, Euskal Herriko txapelketa honetako bigarren saria lortu dutenak, 500 euro eta oroigarria, saria emateko kulturako udal zinegotzia den Asier Alustiza dugu gurekin, eta esan bezala, bigarren saria lortu duen bikotea, hauxe da, Jon Ibarguren eta Idoia Besada. Txalo bat, Azpeitiarentzat. Hementxe ditugu, iazko irabazleak eta orain bi urtekoak ere bai. Asier Alustiza udal zinegotziaren eskutik, sarea jasotzen. Jon Ibarguren eta Idoia Besada. Bikote, bikote, torri. Etorri izan ere, orain Gipuzkoako dantzarien artean, Gipuzkoako Foru Aldundiak ongien sailkatu denari ematen dion saria, zuei baitagokizue, hain justu ere, Garazi López de Etxezarreta Gipuzkoako kultura zuzendariaren eskutik, zuena da, sari hori Gipuzkoako dantzaririk ongien sailkatutakoenaren saria, hortxe bada. Hori ere zuena da. Eta bigarren sari hori eta Gipuzkoako dantzaririk ongien sailkatuenako hori emandako sari horien ostean, orain bai, Jaun Andreok, iritsi da unerik gorenena. 2013 honetan Euskal Herriko dantza txapelketa honen 37. edizioko txapeldunak, hauexe ditugu Jaun Andreok, Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Santurtzi eta Leioako dantzariak, Santurtziko udalerria ordezkatuz, hortxe dira. Gora bikote! Aurrera bikote. Euren lehiakideen zorionak eta besarkada jaso dituzte. Eta pozak zoratzen bikotea. Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Bizkaiko Foru Aldundiaren saria ere oraintxe jasoko dute, bien bitartean Bizkaiko bikoterik parte hartzaileenaren ongien sailkatuaren saria Eluska Gerriko alkatearen eskutik hortxe. Eroski bidaiak ere 4 bidali oparitzen ditu saria ematen udal zinegotzia den Karmele, ez Idoia Lopetegi, ez da? Bai, Idoia aurrera. Horixe, Eroski bidaiaken saria ere zuentzat. Lander, utzi hortxe, ez kezkatu. Gero jarriko dugu ondo saria. Bai, gehiago ere izango dituzte eta... Sari asko eramango dituzu gaur etxea, Lander, beraz, lasai gero dena pilatuko ditugu eta. Hortxe bada, beste sari hori. Ez da ez ordea azkena. Gipuzkoako Euskal Dantzarien biltzarreko garaikurra ere jasoko dute. Eta kasu honetan, sari hori ematen, bertako presidentea den Xavier Mendizabal jauna dugu. Hortxe beraz, sari hori. Sari gehiago ere baditugu, 700 euro eta oroigarria ematen, saria ematen udal zinegotzia den Asier Alustiza, hori ere zuena da, 700 euro eta oroigarria
Segurako udalaren partetik. Eta beste bi sari ere gelditzen dira. Esan dugu, bizkaitarrak aurtengo txapeldun direla, eta txapeldun izanik txapela, noski eraman beharko dute Bizkai aldera, txapela eta lepokoa noski. Kasu honetan, segurako alkatea den Eluska Gerrikoren eskutik hortxe dira. Txapeldunaren txapela eta lepokoa jasotzen, Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Horrela apainagoak zaudete. Eta azkenik oso sari berezia gutenontzako Nestor Basterretxearen eskultura. Nestor gaurkoan ezin izan du hemen izan, baina berak espreski hala eskatuta bere lagunden Juan Pablo Zabala etorri da ona saria ematera hemen. Nestor Basterretxeak hainbesteko maitasunez egindako eskultura. Txalo bero bat, eta hoi ere zu hona da, bikote. Hortxe bada, txapela lepokoa eta Nestor Basterretxearen eskultura hori. Urte betez, Santurtziko udalean egongo den eskultura, hortxe da, eta badakizue, eskultura hau, 3 urtez jarraian irabazi ezkero, edota jarri hemen erdian eskaleta mutilak. Hori irabazi ezkero edo 5 urtean zehar txandakatuta irabazi ezkero udalerri horretan bertan gelditzen dela betirako, eta zuek eman duzue aurreneko urratsa lehendabizi, zorionak noski. Eskerrik asko zuei, hori ezarrieta zaudeten guztiei, gure lehendabizi gure familiari, aita ama, Pako, Raquel, Aizpa, Iloba. Eta belaunaldi berriak ere bai, ez? Ikusten ditugu hor datozela. Trapagaraneko familia txiki horri bere bai, eta bere ziki Iñaki Mugarrari eskaini nahi diogu sari hau. Ongi merezitako saria, egia esan, holtza gainean, ez dakit dena bota duzuen, indarra erakutsi duzue behintzat, grina hortxe erakutsi duzue, zer sentitzen da, laugarren urte izan da, honetortzen 4 urte pasata gero, pentsatzen dut, emozioa, kirioak dantzan egongo direla, dantzan hasi aurretik ere, zer sentitzen da momentu honetan? Ezin da esplikatu gauza horiek. Ez dakit zer esan. Dantzarekin adierazten duzue, hor barruan duzuen hori, ez da? Bai. Tira horretan jarriko ditugu berriz ere lanean, gozatu ederra hartu dugu lehen, fandangoa eta harina nola dantzatu diguten ikusiz, eta gaurko saioari ere, izaro, horrelaxe eman behar diogu amaiera. Gure aldetik, Jaun Andreok, besterik ez, oraintxe Bizkaitar bikote honen azken dantza saioarekin, guri agur esatea besterik itzaigu falta, zaizaro? Ez ere, Jaun Andreo, plazer bat izan da beste urte bat, eta zere, zorionak bene-benetan Bizkaitarrei, hementxe ditugu Euskal Herriko 37. dantza lehiaketako txapeldunak. Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Zuena da berriz ere holtza